Bueno, esian taldeko Franekin gaude, kaixo? Opai, Bueno, duela gutxi, diska berria atera duzue, zer dauka diska honek, zer ezberdintzen du orain arteko lanetatik? Iaia dena, ez da? Iaia dena, musikalki batez ere hartzen badiau, oso diska ezberdine da, ez? Oso apurtzaile, zentzu hortan. Ez dakit, denbora gehiago eduki diau lan eiteko, abestiak entzuteko grabatzen sartu aurretik, eta, bueno, ez jau igual helburu ezberdin bat jarri, behi lan eiteko moduak berak beste emaitza batea eraman digu zalantzipe. Diska, bueno, gero ze gertatzen da, gitarrak aurre xo daudela, haiziek atze xo, ez dakit, baterian ritmoekin eta hotxekin burue asko jandiau, eta zeo zer ezberdine bilatu diau, eta, bueno, egia esan ezberdintasun dexente, musikalki batez ere. Letrei dagokionez igual behi mantentzen da jarraikortasun bet, ez? Saiatzen ga adierazten ikusten diauna, kanpoen eta barnen ikusten diauna. Egiteko beti prest, zeru aukitu nahiean alferrik, baina bizirik da ez esan, ez pentsatu horregatik, ez kontatuko naizenik. Baina zure begiek esnatu dute, ilunpetan zegoen itxaropena. Esan gabe oiukatzen naute, ez etxi, ez etxi, ez etxi. Diska kaleratu duzue eta duela gutxi okerrez bagaude, bira berriari hasiera eman diozue, nola doaz kontzertuak? Bueno, momentuz kontzertu bakar bat eman diau, Bilbon, duela aste bete, exactamente, azaruan 28 Bilborroken, oso kontzertu politia izen zen, berezile, guteko garai berri bat, hasten dalako diska honekin, eta aldekide berriak dazkau, aldaketa importantiek, ematen nahi die, orduan guteko oso kontzertu berezile zen, gaur hemen Durangon egongo ga, eta kristono hori da, ez? Plateroenan alizeti azoka gareien eta bendeta bezalako talde batekin, hori handile da, egile esan. Ikusiko diau, momentuz atortxun daka, hurrengo kontzertu, atortxu roken, eta, bueno, ateratzen nahi die beste areto batzuk eta Euskal Herritik zehar, eta, bueno, kanpoa igual zeo zer debe egingo diau, pozik, ilusioak. Amets bat, zure besotan babesturik, maitasuna eskeniz. Argitasunarekin ikasi nun amets egiten, argitasunarekin zumaitatzen milakaitz goxoen artean, baina fabriketan
diskarekin lotuta, bideoklip berria daukazue. Kontatu bideoklipa, jendeari gustatzen ari zaio, zer dauka bideoklipak? Bueno, normalien jende guztiek esaten duzu gustatzen dakiola, ez da? Gustatzen ez dakio nahi, ez dakionako besan da, ez duzu ezer esaten, behi. Bueno, behi, nik uste bideoklip txukune dala, historia polit kontatzen da, eta, bueno, apur bat ezberdine, baita ez da tipiko bakarrik musikariak agertzen direla, gaur egun oso ohikoa dena, ez? Baizik eta, bueno, historia bat dago hor, aur batzuk agertzen die, eta arazo batzuk, eta pun, eta man, bueno, nahiko lan txukune egin zen Inigo Esbeltzak, bera da izen zen zuzendu zena proiektu guztie, eta pozik gaude, jendie guztetu bakillo ez, ba, inoiz ez dakizu benetako erantzuna, nik uste behietz, igual uste nahi detelako hori, ez da. Egiteko beti prest, zeru aukitu nahiean alferrik, baina bizirik da ez esan, ez pentsatu horregatik, ez kontatuko naizenik. Baina zure begiek esnatu dute, ilunpetan zegoen itxarobena. Esan gabe oiukatzen naute, ez etxi, ez etxi, ez etxi. Irauten, jaio nintzen egunetik, txumustuka malko baten, ibilbidean galdurik, loturik, oroitzapenen mehatxuak, irudiak honezkero, burutik kendu ezik. Baina zure begiek esnatu dute, ilunpetan zegoen itxaropena. Esan gabe oiukatzen naute, ez. Egiteko beti prest, zeru aukitu nahiean alferrik, baina bizirik da ez esan, ez pentsatu horregatik, ez kontatuko naizenik. Baina zure begiek esnatu dute, ilunpetan zegoen itxarobena. Esan gabe oiukatzen naute, ez etxi, ez etxi, ez etxi. Irauten, jaio nintzen egunetik, txumustuka malko baten, ibilbidean galdurik, loturik, oroitzapenen mehatxuak, irudiak honezkero, burutik kendu ezik. Baina zure begiek esnatu dute. Bueno, eta
eta diska berri honetan kontzertu asko etorriko dira atzetik, baina zerbait gehiago pentsatuta daukazue, bideoklip berriren bat egitea edo? Bueno, momentuz pentsatu diauna da, bizitzen aigan momentu politontaz gozatzie. Hori da pentsatzen aigana, eta ez jaunei gehiagi pentsatzie etorkizunien, ze bigarren singela, bigarren bideoklipa, edo udako kontzertuak, ez jaunei gehiagi pentsatzie. Nire diauna da gozatu ibilbide honetaz eta helmuga pixkat alde batia guztia. Hori da. Bueno, espero dezagun momentu gozo hau, luzea izatea, arrakasta handia izatea, eta beste batean berriz ere ikustea, mila esker. Mila esker zuei, eta ikusiko gabei.